Ikastolako txikienekin hasiko gara. Txiki-txikidatik euskara dugu buru bihurtzen. Euskara abestu eta dantzatu gozatu dezagun bizitzaz. Izan ere, euskara gara. Badatoz ez zulotik edira. Zortzi mila urtez lurralde honetan, herria gorputza, hizkuntza bihotza, oinarria lurra, euskarri gaztedia, konplexupeko garaia aspaldian pasada. Horregatik entzun esango dizudana, Euskaldun berria nauzu begirune osoa, guere zerbait bagara, hitzegitaz euskaraz, Euskalduna bazara, hitzegitaz euskaraz. Aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu. Gutako bakoitzak artezan, gotorlekua hizkuntza uletan zarronentzat, galditzagun lotxa eta aurre iritziak, sendo dadila gure izkera, aura guretan animaliei ez ezik, erabildezagun guztiekin berdin, ta izan dadila lan tresna eragin korrena, bizi dadila bestein beste mendetan. Euskara mara mara hiri aldera helduko gara, Euskara mara mara akelarraren algaeraz, Euskara mara mara kromletxaren taupadak, mendebaldeko kulturako lokal jartzera, azke izaztia bai dugu auzolan honen xedea. Enaiz sentituko arroz nire herrian, mundu zabalean bada gure mintzoa, bizitzaren alde basatiak gualtzai euskara. aizkorak Zorroztu, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu. Euskara, zu zergatik ez, Euskara, zu zergatik ez. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen, Euskara puzu sakon eta ilun bat zen, eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten, handik nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten, handik nekez. Euskaraz, zuk zergatik ez, guk Euskaraz, zuk zergatik ez, orain zuen birtute zuen indarrez, orain zuen birtute zuen indarrez, Euskara itxasodin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara itxasodin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara, zu zergatik ez, Euskara, zu zergatik ez, Euskara, zu zergatik ez, Euskara,
Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan nire naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta osa bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi du goizean goizik, ez da amets bat nire naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan nire naia da baizik. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan nire naia da baizik. Ez egiten gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan nire naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Euskaraz elkartasuna da, en galego decimos unión, unión si en catalá, en Asturias no llamas unión, era lo llena kako gudan, noiz betzapaldoa ezan bada, txikituen arteko indarraz, munduko erraldoienak gara. Txikitua izan den herri oro, euskaldunon babesa dauka, hizkuntza oio egiten duen, herri ororen anima da. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzezitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzure bihotzaren laupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren
ikasi ta hitzez hitz Euskaraldiari ekin ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi Entzun gure bihotzaren taupadak Euskaraz dira Entzun gure bihotzaren taupadak Euskaraz dira Ikaragarria, eskerrik asko, haze indarra, Euskararekiko maitasunez guztita etorri dira ikastolako txikienak, ezta? Bai, euskaraz arituko gara gaur, bihar eta beti. Trikitixa eta pandero astintzen jaio, erratzak hartu eta sorgin bihurtu, hegaldian ilargi berriak sortu. Neomak, euskararen kulturaren ilargiak, neomak, erritmo berriak, ezinezkoa da doinu hauekin oinak geldirik mantentzea. Goza ezagun ikastolako guraso taldearekin. Inork ez du berdin egiten
Hori da, hori erritmoa. Eskerrik asko beste behin ere ilusioz eta gogoz emanaldi honetan parte hartzagatik. 20. hamarkadara salto egingo du gora. Gaztetxo hauek ez dakit zer darabilte buruan. Edozein momentu aprobetxatzen dute dantzatzeko eta amesten hasteko. Beren etorkizuna saludatu hori. Jokoen azpian jarri eta dantzariak izan nahi omen dute. Musika pixka bat entzulortuko, herria mugitzen hasten dira. Beste zereginik ez da dute bezala. Ze etorkizun espero dugu horiekin. Ametsa bete nahi baduzu, izan aske. Aurrera! Bino, oain dantzan! Ez aldakazute beste zeginik. Juergan jarraitzaltzute oindik? Amak aspaldi galdetu zidan zer nahi duzu handitan egin eta ni nola esan foko azpian nola nere burua ikusten gaurrian alima ahotik aurkitzen ametsak dira besterik ez bizitza bakarra da ezer berririk ez musika egin nahi baduzu igo estena tokira eta zaudela eman dena indarra baduzu sobera eta ez galdu zure aukera ametsak ez dira beteko orain mikro bat zaude eman dena indarra baduzu sobera ez galdu zure aukera ametsak ez dira beteko orain mikro bat zaude Aitak egunero jabetzen zidan zer ikasiko duzu gero eta ni erantzunik ez nola esan munduari bira eman nahi niola irez lurragoitik ikusi txori bat banintz bez ametsak dira besterik ez bizitza bakarra da ezer berririk ez egan egin nahi baduzu aireratu izan aske eta zaudela eman dena indarra baduzu sobera eta ez galdu zure aukera ametsak ez dira
beteko lotan bazaude, ez dira beteko lotan bazaude, ez dira beteko lotan bazaude. Izan nahi dut ur basamortuan, argi ontzia itxasportuan, aste artea, astelenetan, beste munduan, mundu honetan. Izan nahi du lur azalean, infinitua ondarralean, zorioneko karta zortean, salbuespena dibidean. Malenkonia karameluan, trapezioa triangeluan, irmotasuna erabakian, antibirusa mukizapian. Iluna barra itxasperan, itxaropena segoeran, aforismoa papederrean, bihotzerdian esen jerrean. Izan nahi du lur azalean, infinitua ondarralean, zorioneko karta zortean, salbuespena dibidean. Izan nahi du lur azalean, infinitua ondarralean, zorioneko karta zortean, salbuespena Zeinen polita dena, zoragarria izan da, ezta? Askatasuna, ametsak eta bakoitza bere modura izatea. Horixe da biztasunaren magia. Eta orain, ardurak hartzeko garaia. Parte hartuz elkarrekin mundu hobesago egiteko prest. Adi, zerbait handia dator. Bai, hala dirudi, baina nortzuk dira. Zertara datoz? Mundu etxosi, zaurituta dago, eta ez dirudi hobera doala. Guk ez ditugu ez ikusten egin, eta beraz, bagatoz egurari kontak matera. Mundua edertzera eta ez dela gatoz. Superheroiok bagatoz!
Eskola jazarpeneko kasuek gora egin dute EAeko ikastetxeetan. Gizakiok sorturiko CO2aren 40% itsasora doa. Ia 3 aurretik batek eskola jazarpena edo bestelako indarkeria jasan duela ohartarazi du ikerketa batek. Sentitu aski ez pentsa eleste, buruak bihotzak behar duegan. Zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen odera garena. Dantzatu aski ez pentsa eleste, buruak bihotzak behar duegan. Zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen odera garena. Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ez esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxasorriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, biztu dezagun benetan gu geu garena.
naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bioinetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Isurik, elna zartzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik askatu dute eta benetan nina naizena. Eskerrik asko lehenengo zikloari, zoragarria benetan. Zenbat superheroi eta denak mundu ederrago bat sortu eta ez diko gogoz. Izan ere, denun dugu barruan botere edo ahalmena mundu eder eta politago egiteko. Denun esku dago. Bai, eta denon artean indarrak batuz lortuko dugu. Klika, klika, piztu telebista, klaki, klaki, telebista ezari. Telebista, gure betiko laguna. Telebista izan da gure etxetako leiho handia. Garai batean, orduak eta orduak pasatzen genituen pantaiari begira. Gure gustuko programa noiz hasiko zait. Txikitan, Dragoi Bola, Doraemon, Pottokiak, Errepiti Baltzaruzte bezalako saioekin amesten genuen. Gero, gaztetan, etxeko egongela, kontzertu eta dantzaleku bihurtzen zen, goazen ikusten genuenean. Gau pasaluzeak egiten genituen gaurkiz jarraituz. Probak gainditzen, tentsioa bizitzen eta eztabaida malauak entzuten. Helduaroan, ohiturak aldatzen dira. Telebetea, albisteak eta batez ere eguraldiaren iragarpena. Euskal Herrian badakizute, gaur eguzkia, bihar euria eta etzi dena batera. Baina egia esan denbora gehiena ziurrenik iragarki begira eman dugu. Abesti artezinak, esalden mitikoak, aurreri ezagunak, haze garaia haiek. Gaur, momentu batez behintzat, telebistak eman digun guzti hori gogoratu nahi dugu. Gogoratuko aritu elkarrekin. Nahi España, bera gabe zin bizi.
Kaixo, ikastola honetan, non dago idazkaritza? Zu lasai. Erresa. Lehenengo, higa eskuinera, gero higa ezkerrera, gero aurrera, higa ezkerrera, iskairakiko, higa eskuinera, eta hortxe duzu. Nik ez dute zer ulertu. Ba, nik ez dare. Barkatu, non dago idazkaritza? Zuk lasai. Pausu pare batzuk esteik ez dira. Lehenengo, higa eskuinera, gero higa ezkerrera. Aurrera, eskairakiko, higa eskuinera, aurrera, eta hortxe eukiko zote idazkaritza. Higa, tapak izen zain. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Politika, bakearen Nobel saria Donald Trumpentzat. Azkeneko bake Nobel saria eman diote Donald Trumpi. 10.000 bomba baino gehiago eduki arren, gutxi batzuk bakarrik bota dituelako. Mundua, erne ibili gameluak lapurretan. Erne ibili ikusentzuleak, dirudienez gameluan nazkatu ira bi konkor bakarrik edukitzeaz. 3. konkorra eduki nahi eta gure ikastolan omen dabiltza motxilak lapurtu nahian. Herria, txutxe denda berria Oiartzungo plazan. Gaur goizean inauguratu da Nekanbartearena txutxe denda berria Oiartzungo plazan. Haur guztiak poz-pozik daude bere txistor txutxeak, ximar txikleak eta 2 zaporeko piruleta berriak dastatzen. Nire gustokoena belar zaporea da. Ba, nire infusio zaporekoa. Kirolak, pilota partidua Madalen Soron. Kaixo ikusentzuleak, gaur arratsaldeko 5:00 Madalen Soron Imazlanda bikote oiartzuarrak aukelako partida jokatuko du Cristiano Messi bikote famatuaren kontra. Sarrerak beti bezala, Miren tabernan, Tolaitan eta Madalen Soron bertan egongo dira salgai 100 eurotan. Bildutako dirua guretzat izango da. Eguraldian, gaur ere arrautza pregitua. Kaixo ikusentzule, orain eguraldiaren iragarpenarekin gatoz. Gaur zeruan arrautza pregitua izango dugu. Hau da, eguzkia laino batzuekin, baina nik ez nuke aterkia etxean aztuko. Hemen edozein momentutan euria egiten du eta. Azken garaietatik zerbait ikasi badugu, mundua gelditu arren, gizakiok beti aurkitu dugu batzen jarraitzeko modua, dena lor dezakegula, eta ez dagoela gabonak ospatzeko gogoa kentzen digun krisirik. Horregatik, elkartzearen prezioa gora egiten duenez, errazago jarri nahi dizugu. Badakigulako dena lor dezakezula, eta laguntza pixka bat ez dela inoiz gaizki etortzen. Pilatu aurrezkia, gozatu gabonak, eroski zurekin.
Haizetakoan pitzadura bat baduzu, denbora eta dirua aurreztu dezakezu orain konponduz. Eta orain, Karlasen konponketa edo ordezkapena egitean, haizetako garbigailu bat oparituko dizugu. Ez galdu eskaintza hau! Kristala apurtu, Karlasen konpondu! Kaixo Euskal Herria, gaur tronkoala proba izango dugu. Taldeak prest, 3, 2, 1, ekin! Gorriak kontuz, deskalifikatu ingo zarete. Talde urdinak lehen uztaia. Talde gorriak ere lortu du. 3 taldeen berdinketa, bigarren uztaia sartzen duenak irabaziko du. Talde gorria ikurrinaren bila. We were gold, kind of dream that can't be sold. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the snow. Shimau Usaya, Carolina Herrera. Guregatik hartu dezagun beste bat, nostalgia utzi dugulako jadatzean. Bidezidoriunak ekaitzen egunak ezagutu ditugu biok batera. Emaidazu ordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin. Kasendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Une batzutan euria beharrezkoa da, behin betiko garbitzeko zauriak. Une batzutan harima ustu behar da, eraikitzeko bizitza berriak. Ta uraina da gure aukera onena, atera bitxupito taltxatoirera. Ta uraina da gure aukera onena, dantzatu dezagun gau osoa batera. Emaidazu gordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu gordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin. Kasendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Elkarrekin gogoratu ditugu programa ezberdinak. Elkarrekin barra ditugu. Eta elkarrekin ospatu. Eta jarrai dezagun ospatzen, oraingoan DBH-koekin. Baina, zer da gertatzen? Zer dira tiro txoiek? Lasai, DBH-reneko mailako ikasleak dira. Bakero bihurtuta iritsi dira gaurko inakerietara. Txaperak buruan, zapiko loretxoakekoak eta pausa azkarri. Mendebalde urruneko herritxiki bat balitz bezala hartu dute ikastorak. Baina kontuz, herrian badira ezkile batzuk harrapatu nahi dituztenak, irakasleak. Lortuko aldute irakasleak harrapatzea.
come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I remember Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Irakasle madarikatu hauek. Berriz ere azterketa guztiak suspenditu dizkigute. Beti berdin dabiltza. 10 bat atera eta 0,10 bat jartzen digute. Zigorra merezi dute. Atxilopean hartu ditugu, baina norbaitek ikaskide guztiak traizionatu eta libre utzi ditu. Ikusi aldituzu, Gero ikasi eta irabazi, mila esi eta mila gezi, izan berezi, berezi denak merezi. Ez gaituzue harrapatuko! Gaur ezautude egiten du balegen, ikusi dutan ina dantzan. Izena du belegen, begirataz marlegen, itxaron zaio bau amaitzean. Da oso maja, etxeko alajaga, bere ondoan nago nigoxo. Oso alaina bil, inoiz alako abil, bere zaregetan erdi gaixo. Nere jaun, ni berri zure txalan, olerkaritza ikasten. Nahien alindontan, nik berriz basa jaun, saiatuko gera maitatzen. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I remember Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Bai, argi datuztela ematen du. Ziztu bizian datoz, debatxo bigarren mailako ikaslea. Formula bateko eta MotoGP gidari eta mekaniko adituak dira. 3, 2, 1, aurrera! I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. goitik behera azkar eizten ez baldin bada San Juaniko festako ospatzen hasiko gara Horra mona mantzango direio goitik behera azkar eizten ez baldin bada San Juaniko festako ospatzen hasiko gara Gora San Juan gora, gora San Juan de San Juan gora Gora San Juan gora, gora San Juan de San Juan gora Gora San Juan gora, gora San Juan de San Juan gora Gora San Juan gora, gora San Juan de San Juan gora
Etorri bezala joan dira, ziztu iziak. Orain, EBH-ko ikasleek oian edo basoaren inguruko kontakizun bat ekarriko digute. Bertan, pertsonaia ezberdinak ikusian izango dituzue. Denek, modu batera edo bestera, lotura dutelarik baso edo oianarekin. Ez gara asko luzatuko, beraiek baitira kontatzera doana kontatuko digutena. Aurrera esploratzaile basozain, tribu eta gainontzekoak. Oiartzungo Aiako Harriko parajetan tribu bat omen dabil. Berri hori herrian zabaltzen ari da, eta beraiek aurkitzeko gogoan nabari da herritarren artean. Herriko basozainak eta kanpotik etorritako hainbat aditu esploratzaile antolatzen hasiak dira bilaketa horretarako. Hartu dituzte beraien kataloxa, argazki kamara eta tramankulo guztiak, eta hasi da bilaketa.
eta han maskaradun pertsonen artean nahasiko garela. Azken urteetako bizipena dantzen bitartez oroitzeko. Aurrera, Eraixen aurreko ikastea. J-Lo, ya tú sabes, no hay más nada. It's a new generation Mr. Worldwide, of party people. get on the floor, dale, get on the Red one. Let me introduce you to my party people in the club. I'm loose, and everybody knows I get off the train. Niggas, the truth. I'm like Inception, I play with your brain, so don't sleep or snooze. Beti pentsatzen zaio, ozoen erotzean, loretan, deretan, izarren itzatzean, euritan kabakotean, deretan, eurundu mazuritan, odeirik zaienean, loretan, deretan, ostoen erotzean, euritan kabakotean, deretan. Aitona ikitoa, astoen apaintzaile eta trebela, saldu eta erosi dena merke, zugana gantzatzanak lezo. Izalean igutzi zuztu pospoloa, txipli txaplakun zutan errez gaztaina, gitarra astindu zain lerele, zuretaren donik ez da. Garabaka bitxia, tramain gutuz josia, anakleto zarraren altxor txikia. Hor bat bilore, zaila Aitona doktore, kanturako elkartu gara gaur ere. Gora bera, aurrera, egin dezagun topa, amets guztia bete daitezen opa. Artzagun dela, atera Madalena, lagunak gara eta hori garena. Zerure, ez dago, eta ni guztitzen, eta ezin dut sinestu zelako. Bendixe, datorren itxosotik horrelako. Olatu batek izona, prakizkitu bidor, hobeto, gabrizotatzen bador. Bueltaka, norabidea gertuta, zeruen topatu maian, hau bai izan gara piztonaren batzen.
Korreka eta ni baduen eta ezin dut simestu zelako olatu dako zen itxosotik korrelako olatu dutekin ona Miami me lo confirmó. Gente de zona. Puerto Rico me lo regaló. Dominicano ya repito. Y del Caribe somos tú y yo. Y se tomó la gozadera. Miami me lo confirmó. ¿Y qué me confirmó? Y el arroz con habichuela. Puerto Rico me lo regaló. Y nos amores merengueres. Dominicano ya repito. Con México, Colombia y Venezuela. Y del Caribe somos tú y yo. La cosa está bien dura, la cosa está divina. Perú con Honduras, Chile con Argentina, Panamá trae la sandunga, Ecuador, bilirrubina y Uruguay con Paraguay, de mano con Costa Rica. Bolivia viene llegando, Brasil ya está en camino, el mundo se está sumando a la fiesta de los latinos. Y se tomó la gozadera. Miami me lo confirmó. Y el arroz con habichuela. Puerto Rico me lo regaló. Y nos amores merengueres. Dominicana ya repito. Con México, Colombia y Venezuela. Y del Caribe somos tú y yo. Y que lo hacemos. Y se formó la gozadera. Miami me lo confirmó. Ay, el arroz con habichuela. Puerto Rico me lo regaló. Y la tambora merenguera. Dominicana ya repito. Con México, Colombia y Venezuela. Y del Caribe somos tú y yo. Vamos Guatemala. When the stars begin to shine, it's the time to feel the melody. New sensations you will find in the DJ's factory. Just let your mind be free. DJ's technology, sound flashing energy. In the DJ's factory, flying free. Feel the ecstasy. Gure ikastola da. Bai, Haurtzaro ikastola, hezkuntza ola. Txoko maitea, jakinduriaren arbola. Bai, Haurtzaro ikastola, hezkuntza ola. Txoko maitea, Hautzaroko ametxen etxola. Orain, gure ibilbideari amaiera emateko, bertso batzuk eta etorkizuna ginen abestia abestuko dugu. Gustuko izatea espero dugu. Bizkailu bertso ez dira, gauza denak abesteko. Txikitxo ginen egunez, hitz egingo dut hasteko. Lagunekin solasean, mundu berriak sortzeko. Uda bukatzeko nahian, geretan berriz sartzeko. DBH-ekin amesten, zaharrenak izateko. Orain egunak ez dira lagunek
lagunekin jolasteko, ordainduko genuke bai, garaiaiek itzultzeko, ordainduko genuke bai, garaiaiek itzultzeko. Beste urte ondoren behar nuen nekatua, eduki behar genuke hau bukatzeko gogoa. Handitu da haurtzarokin dugun atxikimendua, ez dugu aprobetxatu, badugu pentsamendua. Etorkizuna bai baina, disfrutatu momentua, hasten den guztiak baitu bukaera markatua. Oso tristearen arren, aurrera doa mundua. Oso tristearen arren, aurrera doa mundua. Amairu urte luzetan, hemen gira eta gira, hasiak gara ulertzen, eskolak duen dizdira, jakin gabe igo gara, orain eszena tokira, gure azken inauteriak hemen bukatuko dira. Ohartu gabe du gara gure azken geltokira, eta hemen azken hitzak bihotzez mundu guztira, eta hemen azken hitzak izan ginen begira, eta hemen azken hitzak izan ginen begira.
Bueno, gure esateko una iritsi da. Esan beharra dago emanaldi ikaragarri alai eta amesgaria izan dela. Bai, konturatu zarete, denbora zuztu bizian joaten dela kolorez jazten denean, ezta? Horixe, segi gozatzen asteburuan. Baina jun aurretik eskerrik asko inaterik festa hau egin duzuen guztioi. Ikasle, irakasle, langile eta guraso bakoitzari. Bai, mila esker guztioi. Guztiok osatzen dugu, guztiok gara ikastola. Eta festa honetan bezala, hemendik aurrera ere, kolorez, irrifarrez, musikaz eta euskaraz apaintzen jarraituko dugu Euskal Herriko txoko bakoitza. Hemendik gutxira, gorrikak egingo duen